Urrengo gaitza gaztetan detektatzen da. Mugikortasuna kendu eta neke etengabea eragiten du. Gazteei desgaitasuna eragiten dien kausetan bigarrena da. Gertutik ezagutuko dugu 1000 aurpegi dituen gaitza, esklerosi anizkoitza. Gorkak 38 urte ditu. Astero errehabilitaziora joaten da Bilboko zentro honetara. Mugikortasuna ez galtzeko egiten du, alden guztia egiten du gaixotasunak okerrera egin ez dezan. Zentro honetan aitzindariak dira terapia virtualekin. Eskukasinteko, hankakaz, gorputz guztien mugidu duzu. Beti nekatuta egotea. Edozein gauza egiteagatik nekatuta egotea. Egoitza honetako bizilagunek ere esklerosi anizkoitza dute, ezintasun maila handia dute guztiek. Euskal Herrian 2007 lagunek dute senda ezina den gaitz hau. Azten berritzen dator, eta intendo fisioterapeuta, fisioterapeuta aldatzen dutxuz, itxi berdozu behar egitaea, eta gero, izindotin ondo oinez, torpe hau ibiltzen zara. ¿Qué tal ha ido la semana? Bien. Bien? Sí. Terapia virtuala nahi ditugun objektiboak lortzeko erabiltzen dugun erramienta da. Martza edo oreka mantentzeko ariketak egiten ditugun moduan, hemen lor ditzakegu berdin-berdin. Eurentzat da erakargarriagoa, ezta? Bai, askoz erakargarriagoa, noski. Hemen zuk etxean egongo bazina bezala da. Gorputz guzti mugitzeko eta, erreza egiteko bizimodu. Es una enfermedad de base autoinmune, Gaitz autoinmunea da. Gorputzak berak eraso egiten dio garunari. Lehen sintoma izan daiteke eskuan mugikortasuna galtzea edo ikusmena noizbehinka lausotzea. Oso gogorra da. Gaztea zara eta bapatean gaitz hau daukazula esaten dizute, eta zure bizitza guztiz aldatzen da, jakinda desgaitasun bat garatu dezakezula. El movimiento vital tiene que modificarse con esta variable bien importante, ¿no? 2007 pertsonak baino gehiagok dute gaitza. 1000 aurpegiko gaizotasuna esaten zaio esklerosi anizkoitzari. 1000 aurpegi daukalako. Ez daude bi pertsona berdin-berdin. Ezin dezakezu jakin zelan joango den. Muy difícil. Mantenerse así. Oso gogorra da egunero honela bizitzea. Badakizu ez dagoela atzera bueltarik. Horrekin bizi behar dugu. Por lo tanto, ¿qué vamos a hacer? Vivir con ella. Eta urritasun handiagoa duten pertsonak egoitza honetan bizi dira guztira 16 daude. Orain dela hilabete beste lagun bat batu zitzaien terapian laguntzeko. Bera, uri da, eta poz handia ekarri du egoitzara. Más contenta. Oso posik nago, oso ondo, txakurra maitagarria da. Es muy alegre. Mariak takataka honekin joan behar du beti. Jakin zuenean esklerosia zeukala gurasoen etxera bueltatu zen. Orain dela 3 urte egoitza inauguratu zenetik hemen bizi da. Horrible. Amez gaizto bat izan zen jakitea, baina orain ondo, gaitza oraingoz geldirik dago. Hori da helburua gaitza geldiaraztea, eta ahalik eta hoberen bizitzea.